Arratsaldeon. Arratsaldeon. Jose Ramon, veterania gaztetasunaren aurka gauze derra da gaztetasune, baina veterania begradua da. Inbidia ematen du gaztetasunak? Edo veteranian ja... Bueno, beti izatea, ez, gaztetasun hori pasaduna, beti zartutakoan, gazte begetzen jo gazta, bai. Zarra, etzara, 50 urte, eta plazei agur esatea erabaki duzu. Aurreko zapatuan, zarautzen egin genuen berba, zure markarekin, gainera marka bat ezarriz, agur esan nahi izan diozu zeure ibilbide profesionalari, 50 urtetik gorako ibilbide profesional horri. Jose Ramon, pentsatzen dalako kirolaria zara nien, ezta? Iritsiko degunen baten, egun bat, erretiratu beharko naizena, pentsatzen egon zara honi buruz, edo erabaki hartu da askorik pentsatu barik? Bai, pentsatu nuen lehen urtean, ez? Isilik egin nuen urte hon tarte, baina bai, pentsatu nuen, 50 urte zarra etxea, baina harri gautzeko urte batzu baia. Eta, nik nahi momentu honian nion, beti garbi eukide momentu honian utzi bertala kirolatiai, eta, beste gabe ez, nik uste erabaki errezei izan dela netzako, oain gara ondoneko honetan bizka zuprotukoet, beste ibeira eta gazte ibeira, baina ez, nik uste erabaki niko sartu dutela. Inoizkotan, Balentzi komentatu dugulako, oso ausarta izan behar zara be, bai, ondo egon da, ez esateko. Egiten zaudenari azkenien bizitza zuen hau egin duzulako. Bai, hoi da, ez, eta gero... Eta bertigoa ematen duelako, emetik aurrera zer? Bai, eta gero guatzea, urte piletan pasa asko indiozun toki, ez? Urte batzuk azkau, pasa berdin egiten juna urtero. Toki asko errepikatu egiten ju. Osea, gu behaien klientia bezala, eta orduan, hoi edan nahi ez esku ematia, ez behaiei bitartez, prentzak bitartez, mundu horri dara ez esku ematia oso gorra egia. Baina, nik uste, hortagore kirolen bezala gorra izan behar dela, eta erabakia tita hartu eta kito. Ze hori ere izan ziteken, ez? Errada badira batzuk, erabaki hartzen dutenak, baina behar bat denborarekin esan, eta halako azkeneko urtean, halako gurrazteko esan dituzu, plaza berezi batzuk beti izaten dira, eta horre azkeneko aldiz aritu, eta halako menaldi bajas, odo, zuk esan duzu, tita, erabakia zuk hartuta bai, baina esan azkeneko unean, edo eta azkeneko hilabetetan esan duzu. Hoi da, ez azkeneko hilabetetan esan dut, ez bezala aurretik esan ezko ere beti burua jaten gutezea, jendeak guztia enteatzea eta bolo hartzea, eta nik uste nik inberri izan dut marka hundi hori itxegore etziala utxiko horrek, ez? Hoi, pixkatu gorra izan da netzak gore, agurreko hortak marka hundi hori ez? Marka hori izan bazan beste eozer pasetan, eta momentutan, nik uste deraxoen gondela marka hori. Eta bio kontu dut egon gauza gorra hartzen nula, baina nahi erabaki izan zen. Eta desente zuproitu hori izan nuen marka hori itxeko. Eta horrete izan zen, bapatian esan beharra aurrera dela. Ikusten ari gara, ez da, Arizbatalden, Zarautzen, dotorea izan zen, unkigarriare bai, benetan uste dut oroitzapen onarekin zoazela. Bai, nik ez da zaten zuten bezala, urte pila hondi jaman eta egin, dana mandit, urte askoitan, aukera asko egiatik, gauza askoitek gore, oain da mutxi alperri da. Eta nik uste, dana manditela ez, denboratan eukietela alegia. Eta azkeneko bi urtea betan, baita ere lezio bat eukin nun eskuan, eta horreke mesere egin dit, eskuetek nik ez eta arra jauzen. Momentu hona izan dut nik, baina baina okorretero ez zetin eskuetek arra jauzia. Eta lezio horre, eakutsi dit eskuetek arra jauzen. Bitu gauzazko, Eta azkenean bukerare horrekin izan da, eta Jose Ramon, zure erantzunetatik gauzazko, esate baterako, emozioek eta sentimentuek ze garrantzi duten danon, bizimodun da danon egunerokuen, marka hau beste dozein momentutan oso, aixe egingo nuken, eta orain honekin guztiarekin buruan oso emozionanti izan zelako ikusten gabiltze, agurrekue, familio zue, jendo zue, azkenien oso irudi emozionantiek dielako bebai. Hala nek uste baino goto harruntzen ez, honik nakan bildurra, nola 1 minutu gara zan, egorti bera itxuko azmuan nakan, ez etortzia horrein itzala olako emozio bat eta lan nahi ez dizu usten horrek, neharrak ematea izu, olako zebek gertatu laik, eta hor ez da kaxon dugua. Bildurra horrekin jokin nuen gehiena. Baina nik uste jaialdina azeran iteko erabakin nula, eta hene joan nire kongutzai demorek eman, hortan pentsatzeko. Arretian pentsatzeko baizik eta, azken nian, nahiko ondo guadun lana bai. Esan dugu lehen, 30 urtetik gora, ez da? Argi mundu honetan, atzera behiratuta ze ikusten du izetak? Orain momenturen bat, edo besteren bat, okeratu, edo zer nabarmenduko zenuke? Nik atzera behiratuta, ni beti izatetez, azeran izan nituen urteaiek, orduan eskolik eta etzion, eta arrega osaila baten baitzakin noldi ganazi ez. Arraiak etzazkatzun, Europak etzazkatzun,
Orduan ba horre izan du nahiko erabaki zaila da oso, atean nahi zuharre gauzen, ez dakizu, ez dakizu harre gauzen, goga bai, ez dakizu. Eta nik usteet momentu haiek izan zela pixkat, haik eta biri hartu nuen arte horre pixkat urte zailak izan dut bai. Zenbat aldatu dan, bestak beste hitz egingo dugulako orain zu bazabiltzela eskola baten eta jende gaztie trebatzen, bueno, agur plazei esaten diozulako, baina harriari ez, sekula harriari, agur ezin izango dalako esan, urte askotan asko aldatu dalako, publikoa begaztetu da, etorkizuna arrobia sekulakoa dator, eta hori zu izan zarela garaikide bestak beste, Perurena, Saralegi eta harri jasotzaile honenak azibili zarela be bai. Bai, beti da, aldia ez, eskolak egutxiagoen kizun aukera do. Nik eskola jartzea pentsatu nuen, ni horti pasan nintzalako, nire karrera horti pasatzalako, eta ni beti izaten nuen nik eskolagin bugatuket. Eskolagin bugatuket nik, gaztiak aukera auki behar du. Eta ez eskolagin bakarrikan, baita ere gaur egon eskoletan da, ikastoletan hor baita ere pixkat bultzabarko nuke, pixkat lantzia errekirola ez. Eskoletan errekirola dauman zer do kanpuan. Kanpo futbol bat. O balomonoko pista, eolako zerbait, eta harri txiki batzu jarri gualiake, gazteken dia baita ere. Zer irakasten duzu, eskola horretan, ikusten gabiltzelako non dago, zarautzen dago eskola hori bai, eta zerbait eta ingarrantzitsua, herri kirolak bultzatzi gaztien artean? Bai, nik uste hemengo kirola dela, ez? Azken batean gure kirola hau da, herri kirolak. Beste kirola baino lehenokua da, herri kirola. Futbolak eta hori dana baino leheno da, herri kirola. Kiroletan aurrunetakoa da. Errekirola, orduan guri hori da, Euskal Herrikoa da, horretik bultzatu behar dugu, nik uste dano artean hau Segurazki sakrifizioaren mentalidade hori be bai, sakrifikatu, bakoitzak atera behar du berea, entrenatu egin behar da, hau eguneroko lana dalako, ezin da egun baten atxeden hartu. Horrek disiplina bat ekarriko dielako umiei be bai. Nik ez dingo nuke. Motibatzeko garrisa da, motibatzeko polita da. Gazte batek probatzeunen, ekipo baten kirola iteun bat, eta aztean arraiak egin, bakarri sentitzea. Norbera da. Hau nik itet, ulertzen, hau nik itet, esaten jo bere buruei. Eta orduan, gazteak handia, nik uste, probatzeuna errazen motibatzea da, behar bakarrik iteulago ez. Eta hori... Eta eskola horretan, gazteak eta aipatzen ari zara, zema jenderekin zabiltzate, nolako belaunaldia datoz, zer dakarte berezia, edo lanerako prest daude... Kutxegin ziginan, geho etxeko ziginan, baina guain Amala mogoz bagezti, eta nik uste momentu honetan nahiko gara etala ez. Azken hori dena kutxen biozu, porque dena gezti etortzen batea, banak etortzea. Eta pixkana gu helburu hori da ez, pixkana moitxia, eta gaztek hendiak onak badozti, oso onak bai. Azpen honetako nuke, momentu honetan bida beneko maila altuan da benak, baina ezeni hodei, eta bestia lopetegi, hori bideak oso maila altuan. Herri kiroletan oroar, harri jasotzari buruz hitz egiten gaudelako, baina aizkoran be bai, badatoz generazio barriak, ikusle moduen be bagabiltz, jende gazteagoa... Nik uste pixkat aldatu gala, ez? Gaumare, gaztiak pasakutian importantia da, gazte horrek gaztiak motelako pasa. Eta hoi da berreskua, gaztiak bultzatzia, eta gazte horrek bere inguruko jendia moitzeu. Horretik ikustea, ikusletan gazteak jendia nabalitzea, gehiago adola. Hasieran, zelan animatzen zara? Segalari izan zinen, aurretik? Bai, hori da. Beti zer egin behar? Pasarriko izan, sega mundu nerexo da, ez? Pasarrean, garaiaktan belarra sega jagitzen da. Guaita beti bitzen segak eta konpontzen da, segalara jaita hola, eta pixkate, hau nahan probatu nun. Baina, hori oso temporada motxa da. Belar den, temporada motxa da, eta orduan, urte bate pasaren, baina, utzi nun hori. Utzi nun. Eta harria? Eta gero harria. Harria... Zegan azio binelo harria ibitzen izan, baina barra jotan daula, urdan eta barra joan, da antxe. Da beti apezu jo beti izan eta harriago, beti. Txikitatik. Eta zer du harriak, ze eman dizu harriak? Dana, nik usteet bizitza gozu bazatet harriak egin, eta bastara asko ikusi ere bai, aurrenako bideia guatzen ez Japonea ingen dula, horazak azte eta arrozpedi eta irurok, eta laro eta... Ze txerto pasatuko zenuten Japonean, zuen irurok. Bai, aurrenako bideia izan zen, nire eta gero hortikan, Sushi jaten. Bai. Estatu batuetan da, gero hori nahi bil naiz eta bai. Azkeneko Argentina nahi bil naiz eta... Hane beste eskola moko bato pixkat arrenkatu nun, ondela 3 urte izan nintzen den. Bai. Bai, pixkat lagundu nintzen, pixkat arrenkatzen, pixkat
aurreneko pauso horiek egiten. Euskal Etxearen inguruan, o? Bai. Erropak utzi, pixkatarrik hau txoko, eta utzi, eta berriro beste bultatu egin berrakat, pixkate behar nola edian ikusi, eta nik uste alertotik gane ardiak eman daitela, ez? Baikorra izateko, aukera eta uzelakon, izeta basaralako Euskal Herriko herri jasotzaile ezagunen eta ikue, bidaiatu mundu oso ezagutu dut harriari esker, esaten zabil, guztia zor diot. Baina oso esklabu dago bai, eta min asko bai, eta segurazki bakarrik pasatu dituzun momentu txarrasko bai. Bai, hombre, nire hasi nintzanen, entrenamentuko tokin ni bagarren nion. Eta 3 behira, eta hori da gogorra. Ni gaina hasi nintzanen, niko fuerte hasi nintzen. Kosta itxetan hastia, baina hasi nintzanen, txapeketetan, marka egiten zeion hasi nintzen, marka oso gogorra gaina. Eta bakarrik entrenamentuko tokin bakarrik. Eta gaur egun eskolatan 3 bat eitzei harria jau zen, eta bestia apustuko eskolare bai. Eta entrenatzeko era oso diferentia da. Bai, oso diferentia da. Ni goron gara eta asko zofro genuen. Oso gorra izan behar zen, mentalaki oso gorra izan behar zen. Hori pentsatzen nagoelako, oso gorra izan behar zara, bakarrik honi guztiari aurre egiteko. Hori da, eta txapelketa daude batetik eta 100 txapeltik gora uste dute. Badituzula etxe inguru horretan. Non dauz, vitrinan? Batzuk vitrina eta bestek anmoion da... Baldago tokia, baldago batzuk karnabaletarako lagurentzat beste batzuk jasuta da eta, bueno, importantzien titxunak eta jarreta eskatu la vitrina, baina beste batzuk ezin diadanak, bai. Momenturen bat gogoratzen zune, bereziki, agurreko momentu segurazki, baina momenturen bat gogoratzen zune bereziki unkigarria izan dena, eta alderantziz bai, momenturen bat bereziki txarra. Hombre, momentu honenak egu jutenak, azkeneko hau, beti gogon geratuko zait, baina niretzako momentuik honenak egu jutenak semi egin dago markak. Hori nik harri jauzen suerti eukiet, gaztek izan nolo semia, eta bilo batea txapeketan ibili geha. Eta rekorra egiten bai. Eta lehenko gaina biak oparatu zian kuadro bat, errazken egin, eta bilo egin dago markak, eta 8 betzi marka dabe bilo egin dago. Eta horre egin gatzen maiz. Hori semea eta beste belaunaldiren bat ere segurunik etorreko da. Bai, bator. Semien semia badabilako. Bator. Harin izen zara zu aitona? Bai, harin izan, bai. Berroi ginola uste. Bitu, tani hoti nama esan barik, adin horretan da zu aitona. Bai, aita gaztek izan entzan, aitona bai. Familiaren garrantzia, esaten zabiltzena. Bakarrik, baina etxien sekulako saga zarete, izetatarrak. Bai, asko geha, gu gehu 11 nahiarre bat, eta gizu, ondo nuarek, katean ondia dor, atzetik. Danak ez diarek jolo salia, baina asko bai. Baina konpartitzeko, esaten zabiltzela bakardade hori momentu baten edo gogortasun hori badaukasun norekin konpartitu etxien, eta esaten zabiltzela erantzun oso politxe izan delako, zein da momentu honena, semiek lorpenak egiten dituen nien, ez nik. Bai. Horrek esan nahi du, azkenien, konpartitzen zunien gertuko ekin hau. Bai. Netzako momentuko nago izan dut, semi eta bilok, azkenen agostuan zan, aurtengo agostuan, txapelketa bat eta bilok irazik genuen. Pareaka bilok intzioten, eta bilok irazik genuen txapela. Eta hori oso gutxetan garatzea. Tirolian nik izan ezagutzen hola goik. Eta momentu hori bizitu izan duet, eta orgullo horrekin ikua. Eta postuak ere, bai, Aimarren kontrako ikusi dugu hor irudiotan, begira orain, ze irudi polita ditugun ere. Bai. Bilboko azten nagusi zen, parkatu balantzi, egon ginela gu programa grabatzen eta zer zan marki, 16 kilokue igoztuen... Bai. Hombre, jak esan azka 9 urte eta 23 kiloko eskuaten gauzeu. 9 urte eta 23 kilo. Bai, eskuaten gauzeu. Esku bakarrarekin. Bai. Ikusten, eskuaten egin, ondo ikesta do. Etenik aldetik, 9 urtekin oso txikit dira, argiak inez. Itxian beti jaboi potia o loko beti heltzen ez da. Eta nik uste 9 urtekin ikasitarakala teknika ikasi berrekua. Bai, Bai, ikasi berreko ikasitaka. Asko da hori, Asko da. Umia zeiunik ez dugu, Erreferentziek etxien izatearen garrantzia bai. Zeuek ikusita eurek. Ikusi, ura izan. Bai, hor ez dago dudari. Jak ezek oso... Eta, esan joan lehenko beak oso gaizki pasadu. Nire erretiro honekin da. Azkenen esan berri, izan joan, berriro bultatuko nintzela, beak egin kilo garri bat jaso aliatzen bazan, bultatuko nintzela. Kapaz banitzan. Eta 3 generazio jopa markatxo bat zeatik ezin ez. Polita litzake oso. Hori izango litzake kristona, semiekin markak egin ditut. Eta 3 generazio batekin ikia, 7 sortxu urteko kontu izango gauna ber. Ondo, hori, zu, segi, baserren segan eta apostoi buruz berretan egon. Apostak ere bai, aipatu dugu, ikusi dugu irudiotan Aimarren kontrakoa, aposta handiak ere botatakoa zara. Bai, aurrenak apostua 84 izan zen, Landarbideen kontra.
Gero Aitzeta kontra ere bai, are betaja eman behar izan joan, Guenentxon kontra, Aimaren kontra, bai, apustuk, oinoi falta zentitzea. Errekiroetan apustu behar dira. Beti ematen dure zerbait, ez da? Bai. Txapelketak hor daude, baina txapelketak gain, beste. Azten bukera honetan, nola da pilotetan apustuk, bi alkarren kontra. Hori apustu bezala da. Baten alde, bestien alde. Hori behar da, hori. Leia zen. Errekiroetan hori leia hori behar da. Eskoletan geixio da. Baina momentu honetan, askoan da korrika eta hor harria eta hor bada besti, baina harri gauzen bizkat ostuta do bizkat. Negu apustu zale izan naiz, baina hori faltan sentitzea. Errekirero munduan bultatzeko berda, apustua berda. Bai, esaten abiltzen lei hori bai, bertsolariei buruz hitz egiten egon garelako bai, plastetako lana ondo dau, baina elkarren kontra leian ikustea jendeare erakartzen du. Politikatzea hori, alkarren kontra hori, kirol guztietan, nik uste berdala hori berdala. Geuze, eder bat esan zube bai, min hartuta ikasi nuen eskuatekin altzatzen. Bai. Txarretik ona. Bai, hori da ataratzen zuen irakurketa honetik guztitik, beti... Ikiara, nik orduan jautzen enun. Eta semi eskerrak, aita, oain uste mazu, oan digan zerbait ikia bakazu eta jarriko zea, eta, eskuatekin, bitarten eskuatekin ikasiko zu. Eta gogatzen naiz, eskailolakin nola hasi nintzen. Eskailolakin nola bezua, bestiekin harriko eskor bat, berroi gilegua, berta goztegua, eta ezin nuen ikasi. Zuek ez dago segit minik, espirifen eta zuk ez duzakingo zer dan, ez da? Ez, hau geldi zuen da bestiekin, hotxe. Eta azkenien, ibilite ikasi nuen da, nola ikasi gaine ez? Goen dela hiru asteren marka bat minutu batekoa. Eta, emezotziak, kasuali, maniskol minutu baten, eskuat egin. Eta rekordarre horrekin botu eta bai. Esate zute, horreke, kriston mejoraren dit, hori ikasteko. Nor miretsi izan duzu, izaten gabiltzarako jende oso ezagun eta onenekin ibili zarala, bai aizkoran, bai herria jasotzen, herri plazaz plaza. Nor miretsi izan zu eta zuen artien nor da zure lagune zer eramango zu ameti guztitxik maila pertsonalien? Harremanetan? Nik uste semia aipatuko dela. Porque semiak oendazka eta 11 urte eta 16 urte goia debutatu zuen txapeketan. Nekin batea. Eta urte guztioetan neondana hausi izan da. Horrekin gatzen naiz. Porque nik semiekin, ne lagun bezala, ne anaia bezala, dana izan dut. Porque beha nekin txapeketan ibili eta horrekin gatzen naiz. Beste harri gazule guztik bai, kontra jo launak danetik pasan, izan du jo pasan kontra jo eta kanpon launak. Eta, baina, guztioi danetan semiekin gatzen naiz. Bai. Eta penaren bat badu oraindik izetak, hauxe falta izan zait, edo hau ez du lortu. Ez, nik uste delen esan dentena, urte guzti hortan, kirola inbazu, zaila dara motxia. Urte guztioetan, beti otea kirola itxenda. Ni beti gine izan naiz, marka egitekoa, txapaketatik aparte, eta ez nota mututa, zer egine nota mututa. Oso arronikoa, ez da gatu azken nian, bete eta bezala, nehiku etela betzatuta, nikua aremonutik. Erantzun horrek oso berazgarriak direlako guretzatu bai, danontzat. Zerekin zuez beteta nuen egindu dana egiten. Irabazten jakin behar dalako, galtzen jakin behar dalako, kirola hori dalako, ez da? Hori da kirola. Nik uste kirola da, bizitza normalen bezala, lan puesto baten bezala, kirola itxezulako, eta lanare berdin dat. Orduan, nik uste hor azeta nik gora zera, harritik. Dana mandit, dana. Beti izaten delako gora berak, baina gora berak ere, noski... Beste tokitan izatea, gora berak. Orduan, lantokitik jubileo eta bezala nikoa, harri mundutik. Naizten nigo segituko eta mundu hortan erakusten da bezala, baina nik topein dano irabazteko, dena irabazte jut, ezerrez egatzen irabazteko, azken errekorra handi batekin baita ere jun naiz, orduan, ez dakat ez zerren zorrik harriak ez dakat. Eta esaten zabiltzena. Ondia da, bai. Eta horren beste maitezun pertsona batekin konpartitzeko eta bidi egiteko azken urtietan, semie, eta hori be ederra dalako, eta hori be arro egoteko arrazoia dalako. Oso nik kirolen suerte hori izan dut, semienekin bate bilia kompetitzen. Zerra. Eta hori nik kirola asko gustatzen zait, eta beste kiroletan ez dut ikusten, hola gauzik. Gazte gaiti izan nintzalako, etapa hori tokatzia, garatxu izan netzako. Plazetatik agur, baina esan dugu harritik agur ez, bestak beste eskolan jarraituko zulako, eta zer gehiago, orain zelan da zure egun
normal bat, lo asko egin, inoiz bezuk. Ez, nik udaletxean lan laiet, ia 30 urte maizketzazko udaletxean lanian, eta ordutegi ona gat ez. Ordu bitaletan ja bukatzen lana, eta arratzaldetan, neuke kirola pixatekin segi berkoet, txerrindu bizikat, mendi bueltak. 8 urte barru hilo bazain eukiko zulako. Eta, 8 urtetan forman egon behar gara. Eta gero, zerea zazpira galdea, gaztiek etortxe eskit, eta haiekin, oain ele moño erreta gehiago imego jet, libre egon nolako, eta nik uste, nik uste mundutan zehiu getela, eta uste zei, gainean neudak itena, eak guztia. Zalantza barik, eta esaten zabiltzena kanpora begira be. Neno hori izan, ni hasi nintzen lehen, harri gauzile batek inoiz itizun eakutziko... Beti eskutuan, Eskutuan, beti eskutuan kirola izan da guria. Nola eakutzi teknikata, imposible. Ni hori beti garbi eukiet. Nira getena, eakutzi ondoren guai. Horrek, eman berdu indarra. Ni hasi nintzen hori izan, beti sekretu izan da harri mundua. Eta zure markak, azkenan eraldetik behintzat, hor geratuko te dira edo bat ematetoreko alda? Horieko betu... Bai, nik uste bai. Ni beti izatet, ni markak egin balde maiut, beste batek aldula, ikia. Eta nik markak indi jutenetikan oain gehiago dakit. Eta nik mutila biletzemet bale jauna, ni marka hori gauzteko gai uste dizango naizela, eak usteko, eta baino, norbea berdu izan aurrena... Bai, eskuzabaltasun hori. Baina nik dakiten hori eak uste maiot, nik marka egin bale maiot, niriek hauzilezke. Azkenien, danok gaudelako helburu baten alde, zure kasuen herrikirolak interesgarri izatie, ikusgarriek izatie, eta horretan albazu jarri, horretan lan nien jarriko zelako. Bai, nik beti ez dagat inungo zeak, nik topera gaztia jakusteko zeagat, lehenzentunan neu dakiten jakutsi, eta hortik ateagoia, marka hautsikoia. Naiz nire mutilak espala beste nun baileguak, danak ez dut hausiko, baina hausikoia markak, zeratik ez. Baderto, bizar sortzi agur esan zenuela, aste ona, izan da, gogoratu zu, egin zu negarren bat edo beste? Bai, beti izatea, azkenean afaitan negarren malko bat beste inun, baina normala, alde guztiet, baina horrek etxien importik, ja marka indan nagan da horretako ja prestata nion. Eta guain hilan amau hilan, neu harri gauzen azizitako tokin urtenetan barra joan, hane zerbait horako inguetetak uste txiki bat, antxea zenintzelako, lagun arte bezala, festetan, eta ja... Jantziko zera barriro eta zirkulua itxiko da. Han izango da azkena bai. Antxe, azkena izango da han. Bai. Gozatu asko, segundu bakoitza, gozatuko zu, seguru baietz. Bai. Nik uste baietz. Hala behar du. Bueno, Bederra, bazara kirolzali, orokorrien? Bai. Jarraitzezu... Dana. Bai. Txerrendua, pelota, futbolare bai, arete zalea naiz. Bai, Hori izan barakat. Bai, Eta, gustatzen zait, bai. Kirol asko gustatzen zait. Bueno, esan dugulako, beste denbora beri geratu gara. Gertatzen da, baina gustora egon gara. Pilotako, adi egongo garala, bi partida horiei. Europan ondo, Atletik eta Real. Europan ondo, aspaldiko partez, biak ere garaile atzo, Atletik eta Real eta Atletik garaile. Atletik behartzuen, larri zebilen, da, orain bere esku dauka behintzate esalkatzean, eta Reala erosago dabil, eta atzore irabazi egin zuen, da, badoaz. Samamezen horrezko saki, Izetak? Gustoko eltsak, egia? Ia zeri dauz begire, Eskatuko hemen ikusten Samamez, horrezko saki edo balako. Erraldu zien kamiseta, erraldu zien. Bai, Bai, iribarre kamiseta bialdu zien. Biak ezin zuen izan zuen torri, baina argotak eman zian. Kamiseta atzen nago izan egin, izeta bigarna eta... Iribarrek erregalata, kontuz, Ekipo guztiak funotu eta bai, ilusioen zian. Bueno, bazakie, ez da gizeri begire dauzen gu ideiak emoten gauzemen. Atletikek irazi Realape bai, derbiz edator zer ikusi biduguk. Begira, derbia futbolean, batetik lehenengoa jokatzen, asteburu honetan Alabez izango da, bihar Espainolen aurka, azkena da salkapenean Alabez, dena behar du, bihar Espainolen aurka, irunak abatzen hasten den, eta gero batipat, Atletikek Zeltari egingo dio bizita, bigon jokatuko du, eta derbia, Gipuzkoaren arteko derbia kasu honetan, Real eta Eibar ere, ematen du pixkanako bera egiten ari dela edo, Realak astean zeharre jokatu du, ligan galtzeti dator, Gipuzkoaren arteko derbiak ere badu beti ere punturi. Eta emakumezkoen futbolen ere badako zer aipatua, hain justu ere Realak Espainolen kontra jokatuko du emakumezkotan, guk zuzenen eskainiko dugu partiduari, eta aste honetan albiste izan da emakumezkoen taldeko arduraduna, Juan Juarregi kargutik kendu egin dute, liga hasiera eta benetan eskasia egin du taldeak zazpi partida jokatu, eta denak galdu ditu, eta entrenatzaile berriarekin Realak emakumezkoen taldean kasu honetan, zer edo zer aurrera egiten duen.
Ba, hortxe, askar. Tita. Zer daukagun. Jon Valentzia, eskerrik asko. Arratsaldeon. Beti, izate digarrena, gozatzen, emetik aurrera. Irakatsi, dakiguna irakatsi. Eskerrik asko. Eskuzabala da hori. Jose Ramon. Bai, guztua. Mila esker, etortzearen plazerrat izan da.